zein garrantzitsua den ñabarduretan arreta jartzea. Ez da gauza bera besteek zure ahotsa entzutea edo zu adi entzutea. Zu ikustea edo zuri begiratzea. Modernoa izaten saia zaitezke, besterik gabe azken joeraren barruan zaudenean. Besteei kasu egitea gustatzen zaizulako, zure bizitza gertu dituzunei eskaintzea aukeratzen duzu. Izan ere, bizitzan garrantzitsuena ez da zerbaiten parte izatea, konprometitzea baizik. Rural Kutxako banka pribatuan, ñabardurak bereizten ditugu hitz bakoitzaren atzean. Ezagutzen eta ulertzen zaitugunez, aholkatu zaitzakegu. Zure errentagarritasunak kezkatzen gaituela senti dezazun. Ez baita gauza bera agintzea eta betetzea. Horrelakoa da gure banka pribatua. Esaneko banka.